Malintxe traizioaren abestia da. Letra honek kontatzen du nola azken finean gidariak protagonistaren horren aliatu potentea izan ziteken emakume honek azkenean erabakitzen duen protagonista poliziari salatzea. Naiz eta ulertzen duen oso ondo protagonistak zergatik egin duena. Berak ezin duelako azkenean luzaroan gorde sekretu hori eta etxi egiten du azken finean, ez? Bigarren aldia da disko honetan protagonistaren fokotik aldentzen dela narrazioa eta bigarren pertsonaia baten buruan kokatu, ez? Kasu honetan gidaria. Eta, abesti bezala oso gordina da, letra eta instrumentu aldetik, eta Malintxeren figura hautatu genuen oso figura interesgarria iruditzen zaigulako investigatzeko. Malintxe traizio bezala identifikatzen da mexikar historian, baina, gomilatzen zaituztegu garen inguruan inkertzera, ze oso interesgarria da bere bizitza.